Hori estaba gaizke etortze etxen, A ver si salimos. Y tiene que faltar una carretilla, ¿no? ¿Vale? No ha hecho nada. ¿Cómo está? No trato tarea que se me ido, bueno, probatik kanpo parabola, baino, izango Rest. Gora. Guante eta guzti ikusten dira jendea. Venga, Pilar! Venga, hostia! Penalizazioa zuzenean urdinek jasoko dute. Tia, zeman bestale jarri. Handik emago zuzbaldea. ¿Cuándo voy a gastar una foto? Zer egin amaparro carretilla aquí? Que veis, dicho mucho. Dale, más. Echa la hostia, no echa. Lehenengo carretilla mundua. Pulso agarra ontorako. Litro bateko pixar txikia da matez. Aparro! Bigarren carretilla ikusten egin. Asier! Así anda, que tiene mucha espuma, Esta vecina. Venga. Ahí está el de ti. Vamos, calaré. ¡Apa, Miguel! ¡Carretillo, ven aquí! ¡Embázate! Jarren zakadi horri. Esperanza ingote golpe bat. Ze irain dauken da? Oinantza, bai. Parde gaztare helduta. Hordi guaz. Eta hori, honen penalizazioa veterinarioak ezarriko du. Buruan euridea, 2 buelta eman eta edo 3 buelta eman. 3 buelta gehiagik izko hoteza. Eta ez. Veterinak. ¡Vale! Venga, vale.
hemen. Hankakin, oide, hankakin eman. Aparez ere. Baina diasko. Baina gainetik ere zauden. Eskoa. Txundia, Ardio bentzako enbutu bat egitea. Atera sartu egiten. Artea dira eta mendikoak. Batarra falta, jundak imarrua, batarra falta. Arropa bat, nola ez graziosoenak akzidenteak izaten dira eta asko akzidente gabe. Ez zen graziosoenako. Hemen hartzailana. Barruan ditu. Hartze txakunetarako balio ez dut zuen. Oso ondo. Bukatu da hartzeneko. Oso ondo, Lene. Lene, ondo, Bueno, vale, hay que hacer un saludo al público. Eskerrik asko papá. Beste baina ikusitaren alikena ez igualeko postea tekniko ez zuten eta ez da holako Hay que abrir el canal. Bueno, kajan urgente hartzen du. Ez dizuk ozka ingo, lasai hon. Sartu eskue, beldurria bai. Venga, zen numero da hori. Lehenengokoa. Erresa. Zer jartzen du? Eunda hogeita iru. Eunda hogeita iru, venga. Ez da broma, bat, bi eta iru. Eunda hogeita iru. Bai, eunda Eunda hogeita iru omen zeukan Aimarren amak. Pruebak behar ditugu. Bai, baita emendazke hogeita bat, emendazke gaina. Eunda hogeita bat, eunda hogeita bi, gana dauzke, bai. Begia da. Bueno, zorionak denoi eta urrengo urte arte. Argazkia seitu natako da.